Kaixo lagunak, bilera gela berri bat ireki dugu Marienean, baina oraingoan etxetik. Bideo honetan urratsez urrats azalduko dizuegu nola iritsi bilera gela virtual batera. Ez dugu inor atzean utzi nahi. Egingo dugu Jitsimiten bidez. Jitsimit doako tresna da eta aukera ematen digu bideokonferentziak egiteko taldean. Baina zer behar dugu elkar aurkitzeko? Gailu bat, wifi seinale bat eta gonbidapen esteka bat, hau bezalakoa. Bai, hemen dago. Kaixo, Ane. Kaixo, Nabel. Ordenagailutik konektatuko gara. Horretarako, wifi sarera konektatuta egon behar dugu. 100 metro inguruko radioan aririk gabeko seinala bidaltzen duen modema bilatu behar dugu. Ia beti sarearen izena eta pasahitza atzeko aldean daude. Estekan klik egin eta zuzenean bilera gelan sartu besterik ez duzu egin behar. Gure mailean sartu eta bileran klik egingo dugu. Bilatzaile batetik ere sar zaitezke. Sar zaitez Googleen, Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox edo Safari erabiliz. Jarri Jitsimit bilaketa barran eta emaitzen artean sakatu meet.jit.si jartzen duena. Idatzi lerroan bileraren izena. Kontuan hartu maiuskulak eta minuskulak, bestela beste gela batean sartu alzareta. Jitsin aukera desberdinak daude, baina lehengo eta behin ziurtatu behar duzu mikrofonoa eta kamera konektatuta dituzula. Horretarako hemen klik egiten ikusiko duzu mikrofona desaktibatzen dela eta horrela berriz aktibatzen. Eta kamerarekin berdina gertatzen da, desaktibatuta eta berriz konektatuta. Gainera, txateatzeko aukera ere badaukazu. Ezkerraldeko esteka honetan klik eginez, bideodeiaren beste parte hartzaileekin hitz egiteko aukera daukazu ere. Taldean hitz egin nahi duzunean, gogoratu eskua altzatu behar duzula. Hori egiteko, sakatu hemen. Bideodeian parte hartzen duten beste partaide guztiak ikusteko, mosaikoan klikatu behar duzu. Horrela, parte hartzaile guztiak ikusteko aukera izango duzu. Gainera Jitsin, aukera aurreratuak ere badaude. 3 puntu hauetan klik eginez, adibidez, desenfokar mi fondo beta ematen badiogu, gure atzeko aldea pixka bat borrosoago ikusiko da. Ez da oso gomendagarria kalitatea jaisten delako, baina aukera moduan dagoela badakizue. Hizkuntza aldatzeko aukera ere badago. Honetan, mas ematen badiogu, hemen gaztelania edo euskera edo ingelera nahi duzuen hizkuntzan jarri dezakezue. Euskera bask moduan agertzen da. Onartzen duzue eta listo. Besteekin hitz egiteko zure izena hemeko aldean jarri dezakezu. Horrela txata erabiltzean jakingo dute nor idazten ari den. Horrela nahiko. Gainera, beste partaidei ere zuk landutako dokumentu bat erakutsi aldiezu. Hemen ematen badiogu, partekatu zure pantaila. Horrela, eta bakarrik zure dokumento ikusiko dute. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Badakizue edozein zalantza izatekotan Marienean gaudela.